bitartez, saiatuko gara ikusten, ariketa honek atal asko ditu, baina azkenengo D eta E ariketak nola egiten dien ikusiko dugu, dala makina baten edo router baten, bideratzaile baten bideratze taula nola ateratzen den ikusiko dugu, bale? Lehenbiziko gauza horrelako ariketa bat jartzen zaigunean da identifikatzea zenbat sare dauden, bai? Konturatzea bali mazeatean, hemen behiratzen dugu, router hauek guztik daude berein artean konektatuta switch baten bitartez. Horrek sortzen du sare bat, bai? N98, N98, 3, 0 sarea. Jarri pentsatuko dugu, eta efektuzko maskarak daudela. Hemen dagola, N98 router honen bestaldera, router batek beti badakizue banatzen ditula bi sare gutxienez, eta router honek doka bestaldera beste sare bat, orduan bigarren sare bat. Bazen hauek igual marraztea. Hemen ikustezue bat izango litzateke orduan hau. Egongo litzateke routeraren bestalde honetara beste bat. Hemen router honen bestaldera beste bat. Hemen router honen aldera beste bat. Eta hemen dagoia beste guztiak edo internet. Bale, hemen jarri zaio 12, baina hor jarriko duguna da beti 0000, hau da, beste bide guztietara joateko nola egiten dituen lanak bideratze taulak, bale? Orduan, hau zu, gordeko, ikusita dauzkagula 5 sare, orduan bete egin beharko ditugu 5 sareren taulak. Zein da helburu sarea? Imaginatu, IMP2 makinaren enrutatze taula da makina bat. IMP2 makina da hemen ezkerretara dagoen makina hau, bai? Ez dakigu zein dan bere helbidea, baina izango da N98, N98, 30-0ko makina bat. Orduan, bere helburu sarea danean, bere sarea, hau da N98, N98, igual hauekin ditut, ja, puntuz gorde, N98, N98, 30-0 sarea danean, bai? Eta maskara defektuzko hau da b.bos.b.bos.b.bos.0 edo besteetan jarriko dugu ja /24, ze errexago izango da. Ikusten duguna da beti horrelako sareak, helburu sareak jarriko ditugula. Hau da bere sarea. Beste sareetara joan balin badu, hau da, erdiko honetara joan balin badu, sare hau da, N98, N98, 3-0 sarea. Hor egiten duguna da, kopia eta pega, eta izan beharren 30 da, 3. Beste sarea da, hemengo hau azpikoa dela, N98, 40-0. Izango da orduan, 30 ordez, 40. Bai? Hor dauden datuetatik atea ezakegu zeintzuk dian sare bakoitza, bale? Eta beste honetan, N98, 20 baldin bada routerra, N98, N98, 20, 0. Eta bestea da, interneta edo ja hemen dauden elbide hau guztik. Nez eta hemen 12 egon, hau ja adiraziko dugu 0.0.0.0 bezala. Horrek esan nahi du beste elbide guztiak. Hau da, identifikatzen ez ditugun elbide guztiak. Hemendikan kanpora daudenak, ze daude izugarrizko aukera pila. Orduan, hoiek jarri ditzakegu hemen, hau da, ez dakit, nola ditu aldiogun honi, baina, ikusten dut igual IMP sarea dagola, ZUS sarea dagola, IDEA sarea dagola, eta internet sarea dagola. Eta gu izango diogu, ez dakit, nagusia sarea dituko dut honi. Orduan, makina hau dago IMP sarean, 3-0 hau da erdikoa beraz hori izango litzateke nagusia dituko diot, baina hori nik denetelako, ez berdintzeko. Jartzen dugu izen bat helburu sareari. Nagusia, bestea 40-0 da behien dagona, dela zuzendaritza. Gero dago bestea eskubitara dagona dela IDA. Oso basi utziko dugu. Eta azkenengoa dela internet. Beste helbide guztiak. Denek daukate azkenengo honek izan ezik, ze honek dauka 0000, ze esatera egia beste helbide guztiak edozein maskararekin,
helburu sare hauek bai daukatela denek forma berdina. Eta denak dira 24ko maskarak, denak dira C motako sareak. Vale? Urrengo jauzia, orduan pentsatu behar duguna da, IMP2 makina honek, ezkerran dago makina horrek, junai baldin badu bere sarera, egin behar du jauziren bat. Ez du egin behar jauzirik. Beraz, hau ez dugu betetzen. Jartzen dugu horrela eta listo. Bai? Epa. Horrela. Eta hemen jartzen dugu, zema salto egin behar ditu. Sare horretan behera baldin badago, 0 salto egin behar ditu. Eta ze interfazatik erateako da? IMP biren interfazetik, hau da, bere interfazetik. Ez dauka beste interfazerik orduan, jartzen diogu nahi dezuen bezala. Defektuzkoa IMP2, hau da, bere izena nahi dezuena jarri. Vale? Hau, onartuko genuke makinetan, bakarrekan interfaze bat baldin badago, hau iaia ez da zehazture egin behar. Vale? Junei baldin badu nagusia da erdian dagoen sarea, eta zeharkatu beharra dauka router PT hau. R2 routerra pasatu beharra dauka. Orduan, jauzi bat eman beharra dauka? Bai. Orduan, salto bat eman beharra dauka? Bai, bat. Eta nora joan behar da jauzi hori eman izateko? Urrengo jauzia nora da? Makina baldin badago hemen ezkerreta, joan behar du routerreraino. Hau da, urrengo jauzia da bere gatewaya. Eta makina hauekin guztiekin beti izango da berdina, beti izango da gatewaya. Bere gatewaya da router PT hau. Eta router PT horrek daukan helbidea da 192.168.454. Bengo, eta hau kopiatu. Eta 454 jarriko diot. Hortik anateatzen dalako, horreak juteko. Baina ez da gertatzen hori berdina bakarrikan honea erdikora juteko. Nahi baldin badu jun onera edo internetera, hau da, beste guztietara jun nahi baldin badu ere, beti aterako da ate berdinetikan, beraz. Urrengo jauzia, beste kasu guztietan, izango da berdina. Beti aterako da leku berdinetikan. Bai? Ze bere sarean dagoenean aldu jun, baina bestela egin behar da salto bat erabiliz beti routerra, bai? Router bakoitza jauzi bat da. Orduan, salto kopuru hemen ikusten dugu bat egin behar izan dudula erdiko sarera joateko, baina joateko bekora edo eskubikora egin beharko du jauzi bat erdikora juteko, eta gero erdikotikan beste router bat pasatu beharra dauka beraino juteko. Orduan, salto kopuru izango da bikoa, bai bigarren kasuan, eta bai hirugarren kasuan. Eta laugarren kasuan, dala, internet, hau da, helbide guztietara, interneteko helbide guztietara joateko ez dakigu zenbat salto emango dituen. Orduan, hemen jartzen duguna da asteriskoa. Ez dakigulako izan daiteke 0, bat, bi, bueno, 0 ez, bat da izan behar du gutxienez, eta badakigu bat ere ez dela izango, eta bi agian izan daiteke, baina bi edo gehiago izan beharko litzateke. Orduan, jarri dezakegu izarra edo jarri dezakegu bi eta izarra, bueno, nik jartzen dutena da izarra normalean, eta horrekin guk onartuko genuke, bale? Eta interfazea da bere interfazea beti irteten da leku berdinetik. Orduan, IMP2, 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 IMP2. Zer da bere interfazea, hau da, nondikan ateratzen dian mezu guztiak makinatikan, IMP2ko interfazetikan. Berdina gertatuko da zuzendari honekin. Bueno, bazen egitea, sareak berdinak dira. Bale, pues jartzen dugu hemen, sare guztiak berdinak. Helburu sareak horiek diare bai, berentzako. Horiek ere, datu horiek errepikatu egiten dira. Eta maskara sare hauena ere errepikatu egiten da. Orduan, hau ere berdina da. Bale. Zer aldatzen dena guazen ikustea. Hemen daukagu zuz 3 makina dagola hemen azpian. Bale? Ez baldin badezu ikusten, bazpare hemen honekin, ingo dut, highlighter honekin. Hau da zuz 3, bale? Orduan zuz 3 dauka bere sareko makinak atzitzeko aukera edo aldu sare honetara joan, salto batekin, bi saltorekin alkoholitzateke honera edo honera joan, eta ez dakigu zenbat salto egin beharko dituzken interneteko helbide guztiak atzitu izateko. Orduan, hau da hemen adierazi barra daukaguna. Orduan, zuziruk
sare hau da bere sarea, 128 berrogei 0 sarea atzitzeko, ez dauka jauzirikan egin beharrikan, bale? Orduan jarriko dut hau erdian, zentratuta, bestela oso gaizki ikusten da. Zeba salto beharko ditu, ez du saltorik eman beharko, eta interfazera biliko duna da, bere interfazea, zuz, 3. Hau ja, kopiatuko dut guztietan. Porque beti aterako da interfaze berdinetikan, ados? Eta hauek ere zentratu ingo ditut, ze bestela giltzen da oso itxusia. Orduan, urrengo jauzia, bere sarera espaldin bada, beste guztietara joateko joan behar du routerretikan. Orduan, beti, aurreko kasuan bezala, oso berdintxoa da, beti joan behar dauka 128 berrogei 454tikan. Ingo eta hau kopiatu, hemen txertatuko dut, eta berrogei.454 helbidetikan ateatzeko. Dala bere gehiago hau dala. Router ontatikan pasabara dauka beste dozen saretara juteko. Orduan, hau beti jarriko dugu hemen, beste kasu guztietan. Orduan, hau kopiatzen dut, eta pegatzen dut, hemen, eta hemen, ze beti hortikan ateako da. Joateko imp sarera dagola bi saltotara, hau da, bi router daude tartean, orduan, egin beharko ditu bi salto. Joateko erdiko sare honetara, zenbat eman beharko du salto bakarra. Joateko hemen eskubitara dagoen sare honetara, zenbat eman beharko ditu, bi saltore bai. Zein behar du erdikora eta eskubikora. Eta azkenengoan, interneten, esan duguna, leheno, ez dakigu zenbat eman beharko ditugun, orduan, izarra jartzen du. Ados, idea bat makinarekin berdin egin beharko litzateke, baina hola utziko dugu makinen kontua. Routerrena pixka bat konplexuagoa da. Eta hori ere, ikusiko dugu oraintxe bertan. Hau guztia, hasieran egin dugun hau guztia, helburu sarea, maskara, hoi guztia, egia esan, kopiatu dezakegu routerren ariketetan ere bai. Ze sareak, helburu sareak, berdinak dira. Bai? Kontua da, nola emango ditun jauzi horiek eta nola jungo dan bereareitara. Ze ja routerrek ez daukate interfaze bakar bat, daukate interfaze ezberdinak dituzte. Ezkerrekoa eta eskubikoa, o nahi dezuen bezala izendatu, baina beti daukate lan eta guan esango nioke. Deituko diet, barruak adijoazten nahi di, deituko diet, badiez, R-birenak, R batena izango da, R bat lan. Eta erdikora joateko, R bat guan. Ia da R batena, justo dala arrarona, hasiko naiz R-birekin, dala ezkerrekoa, bale? Orduan, R-bik, nahi balin badu imp sarera joan, ze ahotikan joan beharra dauka. Hainez interfazea betetzen, ze atera beharra dauka. Deituko diot, RB lan. Vale? Izendatzeko modu bat da, normalean guk jarri ingo dizkizuegu interfazen helbideak. Hemen, izenak, barkatu. Interfazen izenak hemen jartzen dugu ETH o lokesea, baina, bueno, hemen da, router honen barruko interfazea, orduan RB lan. Eta beste hau izango da RB one, bale? Pixkat erabiliz notazioa klaseko praktiketan egin deguna. Orduan, sare horretara joateko, router honek ez du jauzirikan egin behar. Ze, ja badago bertan, bai? Zenbat salto eman baritu, bat bera ere ez, eskez, azkenian da, router hau dago, sare honetan eta erdikoan. Orduan, horietara joateko ez du saltorik egin behar, ja beraiekin komunikazioan dago. Orduan, dauka, leheno egin ditugun lerro hauen antza, jauzirik ez du egiten eta salto kopurua da 0. Orduan, hau ekingo ditut zentratu, eta ingo dugu, hau berdina nun, sare nagusi honetan ere berdina egin behar dauka, zerrekin komunikazioan dago. Orduan, hau kopiatuko dut, eta hemen jarriko dut. Ze, klaro, kasu honetan, nagusira joateko berdina da. Ze interfaz erabiltzen du joateko nagusira? Lanekoa edo guanekoa? Justo, RB lan. Osa, barkatu, RB one, bere eskubiko aldetikan joango da. Bai? Eta beste guztietara joateko bai ona, eta bai beko honetara, denetara joateko erabiliko du
interfaze hori ezkerreko, orduan ja hau esate izuet, Ctrl C ingo dut, eta hemen hiru guztietan pegatu ingo dut. Bale, erdikora espaldin bada joateko, hau da, beko honetara joateko, zuzendaritza sarera joateko, zenbat salto eman barra dauzka? Ba, salto bat, router honetatik pasa barra dauka, orduan salto bat. June balin badu eskubiko sare honetara, zenbat salto eman barra dauzka? Bat ere bai, ze dago sare honetan, eta router honetatik pasa barra dauka, orduan beste salto bat. Arkatu jarriko jute erdian, zabestela ez da ikusten. Eta joateko internetera, zenbat saltoko ezakigu, gutxinez bat. Zer routero pasa barra dauka. Baina, bueno, jarriko diogu izarra eta listo. Vale? Zezakigu interneteko zer bidetara joateko nolako saltok eman barko ditu. Hurrengo jauzia, hau da, sare honetara hemen zuzendariaren sarera joateko ze routeretik pasa barra dauka. Zein da hurrengo jauzi egin baduna? Ba, router honen barneko elbidea. Hau da, 192, 128, 3, 4. Joateko eskubiko horretara, joan behar du router honetatik. Orduan, 192, 128, 3, 2. 192, 128, 3, 2. Eta interneta joateko, joan behar du hemengo router honetatik. Orduan da, 192, 128, 3, bat. 128, 3, bat. Bai? Eta jazta, eta taula egina dago. R batenak, ba, antza handia dauka. Antza handia dauka. Zer egingo diogu, ba, jarri beharko diogu, ba, ze interfazatetik ateatzen den gauza bakoitza. Internetea joateko, juten da, R bat LAN interfazetik. Bai? Baina beste guztietarako, jongo da, R bat WAN interfazetik. Bueno, deitu diot horrela, nik, nahi nulako. Nitxun justo alderantziz jarri. Baina esan nahi degotena da, internetea joateko, dijola interfaze batetikan, hemengo bere ontatikan, 12, eta beste guztitera dijola bere interfaze ontatikan, dala 128, 3, bat. Agian, deitu diezaioket justo al revés, deituko dut LAN, eta beste hau guztiei dituko dut, kanporako ontako dituko diot WAN, eta beste hau dituko diot LAN. Orduan, router honek, router batek, joateko imp sare honetara, zer egin behar du? Ba, hau ontatikan joan, router ontatikan joan, hau da, 192.8 tikan joan barra dauka, beti ez daude zentratuta, eta dena jarriko dituta, zentratuta, zebestela, txusia galetzen da. 3 tikan joan behar dauka, joateko 3.0 saretikan ez du saltorik eman behar, zeia bertan dago, gidoia, joateko beko sare honetara pasa barra dauka router hontatikan, hau da, 192, 128, 3, lautikan, eta ida sarera joateko, pasa barra dauka router hontatikan, hau da, jauzitxo bat eman barra dauka. 192, 128, 3, 2. Eta internetea joateko, baita ere, berez interneteko sare horretan badago bera. Orduan, hurrengo jauzia, ez dakigu zein izango dan, gidoia jartzen dugu, ez dakigu zein den hurrengo jauzia egingo duna beak, baino salto kopuruan, jarriko diogu, izarrere bai. Vale? Zenbat salto egin behar ditu 3.0ra joateko? 3 da nagusia, 3.0, 30 sarera joateko, ezkerreko honetara joateko, hemendikan honea joateko, router honetatik pasa barra dauka, beraz, salto bat. Joateko erdian dagoen horretara ez du saltorik egin behar, bertan dago. Joateko 40.0 sarera, zenbat salto eman barra dauzka? Bat. Eta azkenengo honetan ere, egin barra dauka salto bat.
Azkenian router hau dago oso gertu bestetikan, bai? Orduan, egin behar ditu bere nagusia den sare honetara egiteko 0 salto, baino, bai, baina beste guztiera egiteko, saltotxo bat eman barrako, zepa atea behar du emendikan, bai? Bueno, horrela gelituko litzateke, eta laugarrena ez dute egingo. Pixka bat behar dintxua da. Edozein zalantza balin badaukazu ariketa honekin, eta nahi balin badazue galdetu, amaitu falta dian router eta makinen bideratze taulak, eta saiatu galdetzen ea ikusteko ondo ulertze dituzuela. Ariketa hau egitea garrantzitsua da, oporretetikan, etorri horretikan, ondo ulertzeko eta jakiteko nola egiten dian ariketa hauek. Bale? Orduan praktikatu eta ea zen duz. Berte.